Ondo etorri entzule, ondo etorri Talaia podcastera. Agian ahaztuta egongo zineten batzuk, edo berriz egingo ez genuela pentsatuko zenuten, baina hitza eman eta betetzen dugun horietarikoak gara. Beraz, hemen gaude Talaia berri bat eskuartean eta saio berri bat egiteko prest. Uda sasoi bete-betean, astera goaz, ondo etorri Talaia podcastera. Eta ezer baino lehen eskerrak ematea entzuten edo ikusten ari zareten guztioi, eta baita ere berriro 97 irratiari eta Beto Esnairi podcasta grabatzen laguntza gaitik, eta eskerrak gero gurekin izango ditugun Irati Zienra eta Mai Isasiri elkarrizketan parte hartzagatik. Maiatzeko ale honetan, pobretzeaz, langileok bizi dugun pobretze prozesu orokorraz, arrazoiez eta hainbat ondorioez arituko gara, eta ba lehendik eta behin aurrekoan bezala zer dagoen Talaia edo aldizkari honetan aletuko dugu. Esan bezala, dosierraren atalean pobretze orokortuaren gaiari heldu diogu, eta horretarako besteak beste Javier Gil etxebizitza eskubidearen aldeko aktivista eta ikerlaria elkarrizketatu dugu. Izan ere, gaur egun etxebizitzarena da pobreziara egiten duen eremu nagusietako bat. Beste alde batetik, Nerea Kortajarena EH Bilduko legebiltzarkideak herritarren zaurgarritasuna politizatzearen beharraz idatzi du, eta Mariano Urkullo Laben Etxeko Langileen Sail Sindikaleko kideak eta Txe Fierroko idazkari antirrazistak sindikalismo berriaren praktikarako gakoez hausnartu dute Talaia honetan. Jarraitzeko, azpimarra berezia egin nahiko genioke Igor Arroyo Labeko koordinatzaile orokorrari egin diogun elkarrizketari. Elkarrizketa honetan erronketaz eta praktikaz aritu da. Eta azkenik, Luzi Caballero militante feminista argentinarraren hausnarketak ere jaso ditugu, kasu honetan sindikalismo feministaren praxia duz. Aurrekoan esan genizuen bezala, Talaiaren oraingo formatu berritu honetan, badugu bigarren atal nagusi bat, ekintza sozialeko komunitateari begirako, espreski komunitateari begirako hainbat batal edo artikulu dituenak, eta alde batetik, komunitateari atal horretan, eguneroko tasunean egin beharreko borroka txiki horietaz gogoetatzeko parada hartu dugu, eguneroko familia artean, lagun artean ematen diren elkarrizketa horietan izan behar dugun jarreraz, edukin barko genuken jarreraz gogoetatu dugulako. Eta bestetik, banaketa hirukoitza izan da programa sozioekonomikoari begira aletzen saiatu garen eduki nagusia gerora ere saionetan horri helduko diogularik. Azkenik ere, hainbat gomendio, tartean kolaboratzaile eta lagun batzuk tartean, baina horiek Talaia hartu, irakurri eta bertan ikusiko dituzue. Hori da, eta aurrekoan bezala, oraingoan ere, kasu honetan aldizkarian dauden eduki batzuk aletuko ditugu lehenengo atalean, eta lehen esan bezala, bigarren atalean, pobretzoro korduari feminismotik begiratuko diogu Irati eta Mairekin batera. Beraz, hasiera emango diogu saioari, eta Talaia aldizkariaren amaieran jaso dugun bezala, los chicos de Maizen hitzekin hasiera emango diogu. No queremos las obras ni los pequeños destellos, queremos todo lo que es bello. Ederra nahi dugun guztia nahi dugulako, ongi etorri Talaia podcastera, eta guazen hasiera ematera. Pobretze orokorraz hitz egiten dugu, eta agian hitz potolegiak direla usteko du baten batek, edo urrun gelditzen zaigu agian. Agian da, norbera pobre gisa izendatzeko konplexuak ditugulako, edo pobre galela, edo pobretzen gaituztela esatea, badelako gogorra, badelako bortitza. Baina egia da ere, bizitzen ari garen prekarizazio prozesuek, pobretze prozesuek, ziurgabetasunak eta espektatiba kolektiboen austurak bizitzen ditugula gure gorputzetan, eta gehiago edo gutxiago denok ari garela hoiek nabaritzen. Eta imaginario kolektiboetan ere apurketa bat ematen ari dela, besteak beste, oinarri materialen berberik gabe bizitzera, gero eta jente gehiago kondenatzen edo kondenatuak garelako, ez? Beraz, agian lehenik egokiena, datu batzuk ematea, egoeraren inguruko datu batzuk ematea. Hori da, talde honetan datu batzuk botako ditugu, eta baita ere baita laian bai iparregoak egiten duen ikusmiran txostenean jasotzen diren hainbat datu edo ideia bilduko ditugu pobretze hori nondik begiratzen dugun, azaltzen dutenak.
Datu batetik abiatuko gara, Ego Euskal Herrian, 25-64 urte arteko herritarren 43,42 egoera prekarioan bizi dela, esaten dugu. Horrek esan nahi du, 800.000 pertsonatik gora daudela, edo langabezia egoeran, edo egoera inaktiboan, edo 1.000 euron eurotik, euro baino gutxiagoko diru sarrerekin. Bestetik, 75 urtetik gora ere, pentsiodunen kasuan, 134tik gora 1.000 euro baino gutxiagoko pentsioa jasotzen dute, ez? Eta horietatik, 166a baino gehiago emakumeak dira. Datu hori abia puntu, esan nahiko genuke migarren ideia da, pentsioetan ikusten den genero arrakala hori ere egiturazkoa dela pobrezian. Emakumeen langabezia tasa gizonezkoena baino handiagoa dela, inaktibo bezala izendatzen den egoera horren baitan ere, biltzen direla funtsezkoak diren etxeko lanetara dedikatzen diren 188.800 pertsonen egoerak, gehien-gehienak agerikoa denez ba emakumeak. Eta azkenik ere, pues askotan aipatu dugun soldata arrakala ere ematen dela generoaren arabera, eta gainera arrakala hori soldata pertzentil bajuenetan ere pues handitu egiten dela. Beraz, pues alde batetik esatea pobrezia egoera horretan pues batez ere emakume aurpegiak ikusiko genituzkela alde batetik, eta bestetik ere soldatetan ematen diren beste arrakala batzuk, esaterako pues gazteek bizi duten soldata arrakala ere reflejatzen dela, eta gero eta gazte gehiago daudela pobrezia egoeran edo pobrezia arriskuan, hain zuzen ere pues reproduzitzen direlako egoera horiek, ez? Soldata basuagoak, langabezia egoerak edo egoera inaktiboan egotea, ba, ikasten ari direlako edo bestelako lamatutan ari direlako, eta gainera ikusten ari gara nola egoera horiek adinean zehar lusatzen diren eta hori eragiten ari den, beraz, pues pobrezia ere edatzen joatea adinarekin batera edo azten goazen einean, moduren baten. Eta azkenik ere, aipatu nahiko genuke langile migratuen egoera, izan ere, pues berriro, soldata arrakalarik handienak, langile migratuen bataz besteko soldata, baino 9.000 euro berago kokatzen da, gaur egun. Eta langabezia tasak ere askoz ere handiagoa dira, eta bueno, pues horrek ere eragiten du ba pobreziaren argazki horretan pertsona migratuak protagonismo berezi bat izatea. Hor alde batetik argazkia, eta gero bestetik aipatu nahiko genituzke tendentziak, hau ez dela estatikoa, baizik eta begiratzen baditugu azken urteetan adierazle ezberdinek izan dituzten, izan duten bilakaera, pues ikusten dugu nola pobretzea areagotzen ari den, eta horregaitik hitz egiten dugu pobretze orokortua. Hor hiru elementu nagusi, alde batetik barne produktu gordinean soldatek duten pisua pues gutxitzen joan dela azken hamarkadan, 150-tik bera kokatzen da aspaldi, eta bueno, pues denok ulertzeko horren itzulpena da pues langileok aberastasunaren sati gero eta txikiagoa jasotzen dugula. Bigarren ideia izango litzateke, pobrezia eta bazterketa soziala nortzuten adierazle guztiek erakusten dutela, gero eta pertsona gehiago desplazatzen ari direla muturreko pobrezia egoeretara. Ez naiz datuetan sartuko adierazle ezberdinak daudelako, baina denek reflejatzen dute tendentzia hori. Eta azkena ideia izango litzateke, eta agian badabil bolo-bolo gaur egun dela, pues langilok erosa almena galtzen ari garela, pues KPI-a izaten ari den igoeragaitik, eta ondorez pues presioen garestitzeak, eta bueno, pues gizarte batean non oinarrizko behar izanak eskuratzeko pues dugun aukera nagusia merkatuan hoiek eskuratzea izanik, pues bueno, erosa almena galtzea pobretze eta prekarizazio sintoma bada. Eta azkenik argazkiarekin bukatzeko eta datuetan ez galtzeko, zera aipatzen ari gara, ez, egoera prekarioi buruz hitz egiten dugunean, ze, ba, nikak esan duen bezala, askotan ez dugu gure burua realitate horretan reflejatua ikusi nahi, ez. Baina alde batetik izango genuke, pues etxe bizitza, ura, argindarra, gaza edo bestelako erregaien prezioa 100tik gora igo dela, eta seguruenik asko pues biziko genuela hori ordaintzeko zailtasun gero eta handiagoak izan ditugula azken urtean. Edo bestetik, ba, 2020-tik datozen datu hauek sakondu direla esan dezakegu. Pues esaterako, EAN eta Nafarroan, pertsonen 120 inguruk ezin diela aurreikusi ezinezko gastuei aurre egin, eta beraz horrek sortzen duen ezinegona edo beldurra, edo zalantza izatea berogailua jarri edo ez, populazioaren ia 110ak ezin du etxe bizitza temperatura egokian mantendu. Edo etxe bizitza nagusiaren gastuei aurre egiteko, pues gizartearen 110ak zailtasunak ditu gaur egun.
Hoiek dira datuetako batzuk argazki hori erakusten dutena, baina finean trasladatu nahiko genuken ideia da, askotan egoera hoiek lotxaz edo isilpean bizi baditugu ere, pues gero eta zabalduago diren realitateak direla, gure herri eta usuetan, eta pobretze orokortua hitz egiten dugunean, pues egoera hoien presentzia handitzeaz hitz egiten ari garela. Badago beraz, datuek islatzen duten errealitatea, baina ba, egia da askotan eta horren inguruan asko hitz egiten dugu, ez? Datuak hor egonda ere, edo errealitatea hor egonda ere, horrek ez duela modu zuzenean politizazioa eragiten, edo alde baterantzeko politizazioa eragiten, ez? Eta agian ez gaitu ere, ondorio politiko berdinetara eramaten. Gure iritziz behintzat, bada kontu bat azpimarragarria dena, edo ondorio bat azpimarragarria dena, ez? Eta da, bizi ditugune fenomeno ekonomiko, politiko eta sozial guzti hauek egiturazkoak direla, ez direla koiunturalak, ez direla testu inguru zehatz batean ematen direnak, baizik, eta ba, egiturazkoak direla. Eta egiturazkoak izateko, halaber, behar dituztela, ba, joera hauek ezarri eta sustatzeko ekimenak eta hau da erabaki politikoak, ez? Eta erabaki politikoak hartzen dituzten ba, izen abizenak ere egon badaude. Argi dago, Europar batasunetik ba, esartzen diren gidalerroek baldintzatzen dituztela, ba, estatuetako politika publikoen norabida eta joko zelaia, hor bere garaian bazegoen, ez? Pandemia osteko testu inguruan, ea ba, bueno, nola baite politika neo-keynesiarren atea irekitzen zen ala ez eztabaida, ba, 2008ko krisiaz geroztik bestelako erantzun bat ematen ari zitzaiolako bauneren batean, ba, politika publiko orokorra hauetatik, baina gila da ere ikusten ari garela ja da, ba, iragartzen ari diren bezala, ba, austeritate eta arau fiskalen garaia berriro ere, ba, bueltan dela, ez? Beraz, ba, bueno, Europar funtsekin nola bait, ba, berdea eta digitala eta aurpegi, ba, politakoa edo jatorragoa duen kapitalismo gizatiar bat eraikitzeko alegina egon ziteken edo egon daitekeen, ez? Moduren batean, ba, merkatuaren esku hartze hori onartzeko prest eta mantra neoliberalaren, ez? Merkatuaren erregulazio propioaren mantra horrekin hausteko prest egon daitekeen joera bat egon zitekeen, baina oinarrietan ba, eredua aldatzeko inolako asmorik ez dago, ez? Errezita ba, berdina da, kapitalismo gehiago. Horregaitik, ba, bueno, egia da hori Europar mailan ematen den joera dela, horrek badu itzulpena ba, bai Madrilen eta bai Pariseko gobernuetan, ikusteke dago ba, zerolako kontrapisoa eragiten zaion bai kaletik eta bai parlamentoan bertan, ba, Macronen gobernuari alde batetik, eta ba, bueno, ba, egoera post eta preelektorale honetan, ba, estatu mailako gobernuan ba, zer gertatzen den eta ze panorama uzten duen disputarako, ez? Bai, esan dezakeguna da, ez garela, ba, 500 kilometrotara joan behar, ba, politika neoliberalez hitz egiteko, euskal neoliberalek ba, markadetan ezarretako klientelismo eta ba, instituzionalizazio prozesuaren bidez, ba, bai Nafarroan zein Euskal Autonomia Erkidegoan ba, politika publikoen norabidea argiki ba, patronalaren menetarako edo menpeko izan delako, ez? Eta horrek ba, alde batetik Nafarroan ba, erregimen gisa izendatu den hori ba, nolabait eraikitzeko prozesua ekarri du, nahiz eta horretan ba, bueno, ba, errakalak eragin diren, eta nahi baino astirago bada ere, ba, bueno, aldaketa politiko eta sozialerako baldintzak eraikitzen ari diren, eta bestetik ba, Euskal Autonomia Erkidegoan ba, azkeneko hauteskundeetan ba, ikusi izan dela ba, ba, nolabait ba, bazeudela horre ba, nolabait EAJ-rekiko ba, kudeatzaile onaren figura eta bere hegemonia inoiz edo garaitezina delaren irudutegi hori ere ba, apurtzen ari dela, eta zentzu horretan, ba, bueno, iruditzen zego importantea ere kokatzea, ba, nekez ulertu daitekela, ba, bai Nafarroan, zebai EAen, ba, hegemonia jeltzalearen arrakalatze hori, ba, borroka sozial eta sindikalik gabe, langileen mobilizaziorik gabe, grebarik gabe, pentsiodunen eta herri mugimendutara egien presiorik gabe, eta nola bait, ba, bueno, ez, patronalaren politiken aurreko, ba, kontrabotere ekimenik gabe, beraz, gure ustez, ba, berresten
dute premisa bat, labetik askotan errepikatu izan duguna azken aldian dela, bizitza eta kapitalan arteko disputa hau, nolabait, ba, lantokian, kalean eta instituzioetan eman behar dugula. Bai, hori da, azken finean, hitz egiten dugunean pobretze orokortuaz, ez? Esan nahi duguna da, pues, kapitalaren estrategian zutarria dela pobretzea gero eta gizarte sektore gehiagotara zabaltzea, ez? Ta horrek esan nahi du, pues, aberatzen privilegioi eta aberastasunaren metaketari eusteko egun, gero eta bizitza prekariagoak inposatu behar dizkigutela, pues, langileoi, hegoalde globalari, eta, bueno, pues, oroar, bueno, pues, bloke hori osatzen ez dugun pertsonei, ez? Eta horretarako tresna dira dele, pues, langile sujetoa eta herritarren arteko konfrontazioa sustatzen duten, pues, matxismoa, arrazakeria, ekofasismoa, autoritarismoaren areagotzea, gerrak, ez? Erantzuten diotela guztiak, pues, azken finean, gero eta gizarte porreagoak eraikitzeari, ba, beraztasuna gero eta esku gitziagotan metatzeko, ez? Zentzu horretan ere, eta begirada pizka bat zabalduz, ez, nahiz eta podcastu pues, sindikatutik egiten dugu, baina begirada zabaltzeko helburua ere badugun sindikatu bezala, pues, pobretze orokortu horrek lotura zuzena daukala bai, pues, enpleguaren esferan ematen ari den prekarizazioarekin eta lan baldintzen kaskartzarekin, baina baita ere bizitzako beste eremu askotan ematen den prekarizazioarekin, ez? Eta hori adibidez oso ondo azaltzen dute Maizterren sindikatu ezberdinek, ez? Soldata 110 igo badigute, baina alokairua 150, ba azkenean pobretzen ari gara, eta oso esaldi sinplea da, baina kapitalak eremu ezberdinetan darabien estrategia hori, bueno, nahiko modu sinplean baina egokian azpimarratzen du. Orduan, hori izango litzateke pizkat ideietako bat. Mai gainera ekarri nahiko genuke beste ideia bat, eta kasu honetan da Igorrek Talaiako elkarrizketan aipatzen duen ideia bat litzatekena, ipar globaleko langileei begira egon dela nolabaiteko promesa bat esaten zuena, ba, sistema kapitalistaren baitan belaunaldi berriak termino materialetan hobeto biziko ginela, gero eta hobeto, ez? Eta testu inguru horretan, pues, planetaren muga biofizikoekin egin dugu topo, azkunde etengabearen mitoa, pues, salantzan jartzen ari da, eta gerian geratzen ari da, pues, sistema bidegabea izateaz gain, zori bagenekien, gero eta bideraezinagoa dela. Gero eta bideraezinagoa dela, denoi bizitza duinak edo bizitza on bat bermatzeko, ez? Da, ideia hori ere ekarri nahiko genuke mai gainera, hain zuzen ere hor kokatzen dugulako kapitala versus bizitza talka hori, ez? Eta beraz, borroka hori, pues, kokatu behar dugu, oza, pobretze orokortua koordenada horietan kokatu behar dugu. Pobretze orokortuaren aurka egitea da kapitalaren estrategiaren zutarri nagusietako bati aurre egitea. Ez delako soilik plusbalioaren lapurreta egiten duela sistema kapitalistak, baizik eta lanen eta beraztasunaren birbanaketa erradikala egin ezean, pues, egongo direla gero eta bizitza gehiago ez direnak bizigarriak izango, eta hori arazo kolektibo bada. Eta horren aurrean, pues, guk azpimarratu nahi duguna da, honen aurrean ez dagoela salbesekien puedarik, eta ez dagoela pobretze estrategian eta libratuko den desjabeturik, moduren batean esan badezakegu. Eta horregaitik, pues, badagokigula kapitalak eremu ezberdinetan artikulatzen den estrategia bat badarabil, pues, guri ere estrategia bat artikulatzea eremu ezberdin horietatik eraikitzen dena, ez? Bai lan zentroetan, bai lan zentroetatik kanpo, pues, kapitala erasokorren aritzen den eremuetan, ba, atzerritartasun legearekin edo etxe bizitzaren eremuko borrokan edo borroka ekologista ere klase ikuspegi batetik geure eginez. Eta baita ere, egoera zaurgarrienean sistemak kokatzen dituen langile sektoreentzako sektoreetatik datozen borrokak gure bezala biziz eta ez elkarren arteko lehia horretan mututuz, ez? Eta beraz, hor kokatuko genuke pizka bat pobretze orokortuaren eta kapitala versus bizitza talka horren, ba, koordenada horiek edo. Vale. Eta hau esan da, nik uste dut importantea dela ere azpimarratzea borroka hori egiteko, ba, estrategia bat behar dugula eta bide horri bat behar dugula. Eta bide horria eaz ari garenean, ba, Labek bere programa sozioekonomikoa duela ba, denpora bat landu edo berritu zuen. Eta Talaian bertan ere, ba, letzen dugu nolabait, ba, programa sozioekonomiko horren bihotza izango litzateken, ba, banak eta irukoitzaren
hainbat gako, ez? Ba, proposamen mamitsua da berorotan programa sozioekonomikoa, baina, bueno, ba, oinarrian, ba, banaketa irukoitza deitu diogun ba, elementu hori edo ideia hori egongo litzatek, ez? Tan modu oso laburrean baldin bada ere, ba, guk horrela laburbiltzen duguna, ez? Banaketa irukoitza da, 30 orduko lanastea, 1.400 eurotako gutxieneko soldata bat, eta zaintza lanen aitortzarekin batera, ba, zaintza lanenekin batera, edo aitortzarekin batera, eban beharreko denboraren inguruko ba, eztabaida soziala eta adostasuna, ez? Horrekin batera, ba, ze esaten dugu, 30 ordu sari baldin bagara, ba, lanaldia murriztu egin behar dugula, ba, alde batetik, ba, enplegua denok behar dugulako izan, eta enplegua izateko eskubidea behar dugulako. Agian batzuk, ba, enplegu zentrismoa dituko diote horri, ez? Edo enplegua erdigunean kokatzea, gure ustez gehiago da, ba, soldatak, enplegutik zein enplegutik kanpoko lanak aitortzeko jaso beharreko ba diru sarrera bezala ulertu beharko genuke eta beraz ba bai enpleguaren dimentsioa baina baita ere ba zeintzaren dimentsioa bere baitan kokatuko lukena jendarteari zerbitzuak eta ondareak eskaintzeko bidea ere badelako hori, ez? Nolabait, ba, bueno, pues, jendartetik jaso eta jendarteari emateko moduan, eta gainera ba, modu publikoan kudeatu eta bermatu beharrekoa litzakena, ez? Eta bestetik, ba, bueno, iruditzen zaigu ere importantea, 30 ordutan jartzea, eta 30 horren banaketa ere, ba, astean bost egunetakoa izatea, ba, beste proposamen batzuen aurrean, iruditzen zaigulako ere, ba, zeintzaren banaketa en ikuspegitik modu egokiagoa dela hori, ba ez dakit, ba 32 ordu eta 4 eguneko ba ikuskera hori baino, ez? Baina bueno, beti ere, ba bueno, eztabaida irekia eta modu sozialean adostu beharreko proposamen gisa planteatzen dugu kontzeptua da. Bigarrenik, ba, soldataz hitz egin beharko dugu, soldata minimoaz eta baita ere soldata maximoaz. Soldata minimoa 1.400 euroan kokatzen dugu, banaketa irukoitzaren proposamen horretan. Da zergatik, ba, hemen lan eta bizi baldin bagara, hemengo baldintza sozioekonomikotara egokitu beharko garelako. Badakigu orain Estatu Espainolean ere, ba, soldata minimoaren eztabaidan erabili direla Europan mailako erreferentzia horiek, ez? Ba, bataz besteko soldataren 160%, eta esaten dugun bakarra da, Hego Euskal Herriari dagokionez, ba, 1.400 euroan kokatzen dela kopuru hori, baita berdin, ba, pentsioekin ere. Eta gainera iruditzen zaigu, ba bueno, legebiltzarrean, EAEko legebiltzarrean gutxienez ere badagoela mandatu bat, ba bide hori esploratzeko aukerak egon badirelako ere, ba soldata minimoa esartzeko, ba bide bat egiteko, beraz iruditzen zaigu, ba badela momentua ere afera horri heltzeko. Eta horrekin batera, ba, soldata maksimoa zere hitz egiten dugu, alde batetik, ba, beraztasunaren banaketaren ikuspegitik, ba, iruditzen zaigulako importantea dela soldata maksimoa zere hitz egitea, baina baita ere, ba, trantzizio ekosozialaren momentu betean, ba, iruditzen zaigulako ere, ezin delako egon, ba, ondokoak baino, hiru bider baino gehiago kontsumitzeko eta kutsatzeko, ba, aina diru edo aina beraztasun duenik, ez? Eta nolabait, ba, hori ere mugatu egin behar dela. Noski, hori lagunduta joan barko da, bestelako eztabaida batzuekin, ba, dela fiskalitatea hitz egin barko dugulako, fiskalitate progresiboa hitz egin barko dugulako, gainbalioa mugatzeko legez ekimenak, hitz egin barko dugulako kalitatezkoak eta unibertsala diren zerbitzu publikoez, edo sektore estrategikoen, ba, jabetza eta kontrol publiko eta sozialaz, ez? Eta azkenik, ba, banaketa irukoitzaren hirugarren elementu zentral gisa, eta gero, ba, elkarrizketan ziurrenik horretan sakonduko dugu, badago ere, ba, zaintza lan guzti hoien, ba, aitortza eta birbanaketaz, ez? Iruditzen zaigulako ere, ba, horren inguruan hitz egitea ezinbestekoa dela, ba, pobretze prozesuari modu integralean erantzun nahi, ba, baldin bazaio, ez? Duela gutxi, ba, Marina Sagasti Zabalek, ba, iritzi artikulu bat plazaratu du Iparregoako ikusmira atalean, hemendik, ba, irakurtzera gonbidatzen zaituzteguna, beste hainbat eduki guzti hoiekin batera, baina hor bertan bai aipatzen du, ez? Ba, egunako 24 ordu izan arren denok ez dugula ordu hoien gainean erabakitzeko gaitasun bera, eta hori bada, ba, emakumeei, ba, ematen diogun, sozialki ematen diogun, ba, lan sama gehigarri horren ondorioz, ez? Zaintza kate global
hoietan eta horiek ba emakumeen bizitetan eta prekarizazio prozesuetan duten eragina iraultzeko, ba beharrezkoa dugulako ba aitortzea denok zeintuak izan bar garela momenturen baten edo bestean eta denok zeintzeko ba eskubidea eta beharra ere izan behar dugula, beraz ba hori sozialki eztabaidatu eta adostea ba ezinbestekoa dela, baina bueno, ziur ba esan bezala ba orain saioaren bigarren atalean ba helduko diogu gaiari modu sakonagoan. Hori da, beste barik gai guztionen bueltan aritu gara atalaia honetan, irakurtzera gonbidapena luzatzen dizuegu eta hurrengo atalera pasatuko gara. Bueno, ba, bigarren zatiari hasiera emango diogu. Mugitu ditugu mailak, sartu dira Irati eta Maili eta ba, esan bezala, saioaren bigarren zatiari hasiera emango diogu. Gurekin ditugu, ba, Irati Zienra Zengotita Bengoa eta Maili Isasi Azkarraga. Biak militante feministak, Irati momentu honetan ba, Bilgune Feministan eta Lab Sindikatuko Zerbitzu Pribatuetako kidea da. Eta Maili idazkaritza, labeko idazkaritza feministan diardu. Eta biekin, ba, pobretze prozesoren inguruan arituko gara, baina ba, nola bait, ba, begirada feministatik edo ba, arreta jarriz. Eta zuzenean, ba, bueno, tertulia txonetan sartzeko, agian ba, oikoa zaigun galdera batekin edo bai ez daben batekin, ez? Eta ba, da, ba, pobretzea edo pobreziak ba, emakume aurpegia du hori askotan entzun dugu, baina bueno, zer dago horren atzean edo zer eskutatzen du errealitate horrek? Vale, ba, bueno, hori lehenengoa saldi borobi horrekin, ez, adostasuna edo adierazteko, baina ez bakarrik, ez, bueno, ba, pixka bat puntualizatze aldera pobreziaren inguruan hitz egiten dugunean, pobrezia ez dela bakarrik, ez? Bueno, diru sarrerarik ez izatea eta faktore ekonomiko bat bakarrik, ez? Bueno, pobrezia hitz egiten ari garenean eta esaldi honetan ere bai, ez? Emakumeen parte hartze soziala eta politikoa mugatzen duten faktoren inguruan ere bai hitz egiten ari gara eta bueno, azken finean horrek ekartzen duela, ez, norbere bizitzaren jabe ez izatearena. Eta pixka bat horren atzean dauden egiturazko arrazoiak, ez, edo, bueno, pobreziak emakume aurpegia du horretan, ba, bai kokatzen dugu, bueno, orokorrean sistema bera dela, ez, horretara eramaten gaituena, sistema cisetero patriarkal kapitalista batean bizi gara, ez? Non sexuaren araberako lanbanaketa argi bat ematen den eta ondorio horiek bizitzen ditugun eta horrek esan nahi du, ez? Ba, bueno, maila eremu laboralean edo lan batzuk besteak baino baloratuagoak daudela eta beraz soldata arrakala bat ematen dela, baina gainera, ez, sartzen da ere bai, gero hitz egingo dugun zaintza lanen faktorea bera ere bai, ez, emakumeak kateatuta gaudela edo behartuak gaudela ere, bueno, pues lanaldi bikoitz, hirukoitz horiek egitera, ez, eta beraz, bueno, pues horrek dakartzan ondorioak emakume pobretze bai ekonomikoan, bai denborari dagokionez, eta bar. Bai, hor, aipatu behar dugu, pobretzea hitz egiten dugunean, jabetza hitz egiten dugula, eta nor jarraitzen duen izaten, produkzio bideen jabea, enpresen jabea, baserrien jabea, titularitatek jarraitzen dute gizonen esku egoten, eta beraz, aberastasuna jarraitzen du metatzen gizonen eskuetan. Berdina enpleguarekin, eskubide sozialen sarrera ematen dute jabetzak eta enpleguak, egia da azken hamarkadetan lan merkatuan emakumeen sarrera handia gondela eta beraz gu ere neurri baten eskubide sozialen subjektu garela, baina baldintza desberdinetan, Mailik aipatu duen moduan begiratu behar duguna da ze sektoretan egiten dugun lan, segregazio horizontal oso handi bat ematen da lan merkatuan aipatutako sistema heteropatriarkarrak eragin da eta horre egiten den rolen txikitatik egiten den rolen banaketak bultzatuta, batez ere zaintzari lotutako sektoretan
sektoretan pilatzen gara emakumeak, eta bo, bizitza sostengatzen duten lan horiek orokorren ez daude baloratuak, are gehiago, duela hamarkada gutxira arte, horietariko askok ez duten enplegu kontsiderazioa izan, etxean egin izan dira doainik, maitasunaren truke, eta batzuk oraindik, oso batzuk oraindik, enplegu kontsideratzen dira, baina ez daude lan merkatuan, edo eskubide desberdinekin egiten dira, dela adibidez, etxeko langileen kasua, erregulazio bat egon bai, baina regimen berezi batean egiten dena, eta bar, eta asko altan eman gabe. Baina oraindik ere emakume asko daudela eskubideen sarrera hori eukitzeko aukerarik gabe. Beste alde batetik, segregazio horizontal horren maila berean, segregazio vertikal oso importantea daukagu sektore guztietan, aipatzen egon gara hasi aurretik, agian eremu publikoan apur bat ikusezinagoa dela, naiz eta egon badagoen segregazio vertikal hori, baina orokorrean zerbitzu pribatuetan edo azpikontratatutako zerbitzu publikoetan oso agerikoa da. Bi adibide oso nabarmen jartzearren, supermerkatuetako kutxazain gehienak, kutxetako langile gehienak emakumeak dira, baina enkargatu ia guztiak gizonak dira. Berdina Osakidetzako garbitzaileen kasuan, momentu honetan greban daudela eta aipatzeko, fregona garbitzaile gehienak emakumeak dira, baina euren zelan deitzen dau, jefe de gehienak gizonak dira. Orduan horrek ere eragiten du, soldata arrakala bat, eta ondorioz horrek ere pobretze bat eragiten du. Eta gero zaintza samek jarraitzen dute emakumeengan egoten, orokorrean familietan solventatzen dira, ez dago zaintza sistema publiko bat, zeinetan zaintza ardurak familian bakarrik egotea bermatzen den, eta etxe barruan emakumeen gain batez ere erortzen dira, salbuespenak salbuespen. Honek suposatzen duena da, gaur egun emakume gehienok lan merkatuan lanean bagaude, kontziliazio arazo oso handiak daudela, dela lanaldi bikoitz edo hirukoitzak direla, eta beraz, emakumeon errealitatea dela jarraitzen dugula lan merkatutik alde egiten, baina kontziliazioaren izenean, dela lanaldi murrizketen bidez, dela eszedentzien bidez, eta hau oso agerikoa izaten da negoziaketa kolektiboan, berdintasun planen negoziaketetan, sektore feminizatuetan kontziliazio neurri asko eskatzen dira, arazo larri bat delako. Honek zer suposatzen du, emakumeen lan merkatuan denbora gutxiago pasatzen dugula, eta beraz pobretze hori bizitzen jarraitzen dugula. Azken urteetan neurriak hartu dira hori leuntzeko? Bai, dela murrizketek jubilazio pentsioan eraginik ez eukitzea teoria, bai, hartu dira, baina realitatea da, honek jarraitzen duela, norbere hilabete bukarara iristeko gaitasunean ondorio handiak edukitzen. Eta gero horra aipatzekoare bai, esandakoa, etxeetan familiek asumitzen dute zaintza ardura, berezik emakumeek, eta mundu guztiak ez dauka gaitasunik hori egiteko, eta beraz, azpikontratatu egiten da eremu pribatuan, etxeko langileak prekarizatuz eta hor beste sorkate bat sortzen dugu. Beraz, azken urteetan bereziki Emakunde eta beste delako instituzio batzuetatik asko indartu da emakumeon pobreziarekin bukatzeko neurri moduan kristalesko sabaia austea. Kristalesko sabaia ustea garrantzitsua da, baina guk bereziki aldarrikatu nahi dugu, edo uste dugu erdegunean jarri behar dena dela, zoru itxaskorrarekin bukatzea. Benetan dugun arazoa ez delako emakume gutxi batzuk ezin direla goiko postuetara llegatu, baizik eta emakumeen portzentaia oso altu bat ezin dela, ez dauka aukerarik bere bizi baldintzak hobetzeko. Bai, eta nik pixka bat honekin bukatzeko ere bai gehituko nuke, ez? Pixka bat, bueno, badagoela neurri handiagoan edo txikiagoan emakumeek zaintza lanetara kateatua egote horrek, ez? Egin ditugula lanak historikoki, doainik, ez? Jendartearen eta gure bizitzen sostengurako, eta hori guztia aitortua ez egotea, eta hori ekarri dituen ondorio guztiekin, ez? Azkenean, lan prekario guzti horiek
horiek ere nolabait asmatzen dira, ez? Jardun partzialak eta bar, ba emakume kombinatu alizateko ere bai, ez? Zaintza lanak eta enplegu munduan egiten dituzten, ez? Lan horiek. Orduan, hor esaten dugu badagoela zor patriarkal bat, ez? Emakumeekiko eta azkenean iratik aipatzen zuen horretatik, ez? Neurriak hartzen ari dira, baina instituzioetatik ez dago inolako egitasmorik edo planteamendurik egiten ari, ez? Zor hori ordaintzeko edo kitatzeko planteamenduetatik. Orduan, oinarri horretatik, ez, abiatzen garela. Bale, hainbat elementu aipatu dituzue, orain horietako bati helduko diogu zaintza sistemaren elementuari, zaintza sistema publiko esaz hitz egin duzue, eta zentzu horretan, hainbat galdera elkartuko ditut, galdera berean, Euskal Herriko Mugimendu Feministak abiatu du, ez, prozesu bat, zaintza eredua problematizatzeko eta zaintza sistema publiko komunitario baterantz, ez, galdetu nahi genizuen, hori zer den pizkat gehiago aletzeko eta zergaitik pizkat podcastaren edukia aintzat hartuta ez den emakumeen kontu bat, baizik eta langile klaseak oro har bizi duen pobretze orokortuari aurre egiteko aldarrikapen funtsezko bat eta baita ere aprobetxatuz aldarrikapen hori lortzera bidean planteatzen den greba orokor feministaz ere gako batzuk botatzeko azken finean proposatzen delako ez langile borrokaren tresna historiko bat berdefinitzea ikuspegi horretatik berazteko. Ban, galdera zabala da, baina alba duzue erantzun batzuk eman behintzat. Bale, alde batetik zaintza greban sartu horretik eta hitz egiten dugunean zaintza sostengatu alizango duen eredu batez, azkenean mugimendu feministak abiatzen duen dinamika honek bilatzen duena da, zaintzak bideragarri egingo dituen eredu batez hitz egitea, eta hori gurera ekarrita bai balioan jarri nahiko nuke banaketa hirukoitzaren proposamena. Azken batean, zaintza posible egiteko, edo zaintza benetan banatu alizateko, ez delako bakarrik sistema publiko bat eskaini behar, gure jendartereduaren antolaketa bera aldatu egin behar da, eta horretarako lan mundua ere bai aldatu egin behar da. Eta hor oso potentea da zaintza hirukoitzaren banaketa, hau da, ondasuna zaintza eta enplegua banatzea horrela bakarrik izango delako posible. Eta hor bi aldarrikapen nagusi moduan, alde batetik dago, ez, horrek eramaten du askotan beti soldatari begiratzen diogulako 1400 euroen proposamena, baina bereziki potentzialitate handia duena da 30 orduko lanastearen proposamena. Zergaitik? Lana banatu egin behar delako, denok eskubide sarrera ukitzeko lehen esan bezala, baina batez ere zaintzeko denbora behar dugulako. Eta askotan soldatari begiratzen diogu, eta Maik ere aipatu du, emakumeok denboran gara oso pobreak. Ezinezkoa da, egun osoa lanean egonda gero zaintzeko, ondo zaintzeko denbora ukitzea, edo norbera zaintzeko denbora ukitzeko. Orduan oso garrantzitsua da, ukitzea lanaste bat albidetuko diguna, enplegu bidez diruzarrerak lortzea, zaintzea, eta beste gauza batzuk egiteko ere denbora ukitzea, parte hartze kulturala, politikoa, soziala, ez ere egin gabe egoteko denbora, hori dena ezinbestekoa da, zaintza sistema bat sostengatzeko. Eta horri gehitu egin behar zaio sistema publiko bat, ze sistema publiko bat izango baldin bestela. Hori gabe, sistema publiko indartxu bat izango litzatekena zen, izango zen berdin, zaintza lanak azpi kontratatzea, baina sektore publikoari, eta ez da hori nahi duguna, zaintzak harreman pertsonaletan oinarritu behar direlako, eta beraz, egon behar delako, sare horiek indartzeko denbora bat, eta hortik dator gainera bigarren abizena ez, zaintza sistema publiko komunitarioa. Ez keguk jendarteak ardura bat daukagu zaintzan, eta ezin dugu dena sektore publikoaren esku bakarrik utzi. Baina behar dugu, horretarako sektore publiko indartxu bat dela gaur egun ez daukaguna, gaur egun daude baliabide urri batzuk, hoietara iristeko arazo asko ditugunak, dela etxe-etxeko zaintza zerbitzuak, erresidentziak eta bestelako eredu gutxi batzuk, oso
kuadrikulatuak eta norbere realitatera egokitzen ez direnak, zu egokitu behar zara, baliabide hoiei, eta beste alde batetik, azpi kontratatu egiten direnak, eta oso baldintza eskasetan aurrera eramaten direnak. Orduan, zaintza sistema publikoa hitz egiten ari garenean, baliabide publikoen inguruan ari gara hitz egiten, hau da, jendartearen ardura bada zaintzea eta komunitateak egingo badugu basati bat, zer dagokio administrazio publikoari, zer bermatu behar du administrazio publikoak denok zaindu alizateko, baina zaintza behar espezifikoa dituen jendearentzako baliabideak egon daitezen eta hoiek denontzako eskuragarri egon daitezen, ze hori da gaur egun ez dagoena. Eta hor egin behar duguna da irudimen ariketa handi bat, guk ere ez daukagulako erantzunik, burura etortzen zaizkigu betikoak, residentziak, etxezetzeko zerbitzuak, baina adibidez pertsona nagusiak euren auzoetatik ateraraziko ez dituen ze alternatiba daukagu. Haiek euren etxeetan edo kanpora joan gabe, euren ereduarekin, osea euren inguruarekin apurtu gabe, sartzen jarraitu al izango dutenak. Aurrentzako eskaintza daukagu, ulertzen baldin badugu hezkuntza sistema ez dela aurren aparkaleku bat, baina aldi berean ezin baditugu beti zaindu, ze eskaintza daukagu edo gazteak garen pertsonok eta gehan ez dakit okurritzen zait, aniztasun funtzionala duten pertsonentzako zaintza, gauza asko daude asmatu egin behar ditugula, ditugunek ez direlako existitzen, ze jende asko dago behar duen zaintza jasotzen ez duena. Eta gero, ze baldintzatan egiten den hori, ze lan nahi dugu eskaintzea, nahi dugu publikoa izatea, doainik izatea, denontzako eskuragarri egotea, aldela norbere herrian izatea, gure inguruetatik atera berez izateko, eta ze baldintzatan garatzen den, ratio justu eta egoki batzuekin, soldata duin batzuekin, ondo ordainduta, gauza asko ditugu aldarrikatzeko, eta gero grebara horretarako gai hori mai gainean jartzeko da greba, pandemian oso agerian gelditu zelako, zaintza krisi batean murgilduta gaudela, eta larritasuna ez da pasa, agian ospitaletan ez dago pasilloetan jendea hiltzen, baina goera berdina da, ez da zer aldatu, residentzietan ez da zer komunikabidetatik desagertu da gaia, baina jende askorentzako urgentzia bat izaten jarraitzen du eta dagoeneko esaio erantzuten edo esaio fokoa jartzen. Greba tresna bat da, hain zuzen ere, zaintza sistema publiko komunitarioaren beharra erdigunean jartzeko eta ez da greban bukatzen, lanketa hau jarraitu egiten du. Zergaitik gaude denok deituta, denok behar dugulako zaintza momenturen batean. Zainduak izan eta zaindu, baina horretarako ez daukagu balia bide nahikorik eta igual horretan sakonduko duzu zukeiago. Bai, ez pizkat hil horretatik hori, osea, zaintzaren ulerkera ere bai, ez? Guke, bueno, zaintza, osea, izaki interdependienteak garen honetan, ez? Eta guztiok momenturen batean zaintza beharko dugun zerbait izan da, ez? Hori, guztion erantzukizuna dela ere aipatzea, osea, egia da pasatu dela hori foko bat edo egotetik bigarren edo hirugarren mailako, ez? Ja eztabaidagai batera, baina zaintza krisiak bere horretan jarraitzen du jendartearen gehiengo edo esati handi batek gainera bizitzen du eta gainera, ez? Nik uste dut feminismotik ere bai hori, zaintza lehen iratik aipatu du, eske da dena eraldatzeko, ez, eraldaketarako tresna bat ere bada, ez, pertsona guztiek bizi osoan zehar, ez, askatasunez eta konpromisoz zaintza eskaini eta jaso alizateko eskubide baten inguruan ari gara hitz egiten, non momentu honetan, ez, tentsio batzuk, ez, aurkitzen ditugun, dela hori, ba, zaintzarako denbora faltarena, korrespontsabilidade edo lehen ere aipatu dugun, ez? Banaketa falta derarena edo ze baliabide gutxi eta ze modutan, ez? Dauden privatizatuta, osea, bai langileen lan baldintzei eragiten eta baita zaintza eskubide hori, ez? Bermatuta ez segonda. Eta zaintza jasotzeko ere norabide berdinean, ez? Osea, sistema publiko
publikoaren faltak eragin handi bat dauka, ez? Pertsona askoren gan eta eremu pribatura desbideratuta egonda ere bai, bueno, da pizka bat, ez? Un salvies quien pueda, oso familietan zentratuta, oso gainera, ez? Binarismo horretan eta maitasun romantikoaren izenean, ez? Bueno, egin beharreko lan batzuen inguruan ari gara hitz egiten, eta, bueno, pizka bat hori, nik uste dut zaintza sistema publiko komunitariaren inguruan, ez, hitz egiten ari garenean, orain mugimendu feministatik ere, bueno, prozesu luze bat egiten ari da herri eta auzo ezberdinetan, ertz pila bat ikutzen dituena, eta mugimendu feministaz gain ere bai, ez, bueno, jendarte osoa interpelatzen ari duena, eta eremu ezberdinak interpelatzen ari dituena, azkenean erdigunean jartzeko hori zaintza lanen aitortza bat eskatzera gatozela, aitortza eta errekonozimendu bat, zaintza eskubide bezala bermatua egon behar duela, eta horretarako azkenean hori bitartekoak eta baliabideak behar direla, gero ikusiko da, ez, hori zertan itzultzen den, edo, bueno, zelan materializatzen dugun, ez, baina eskubide bezala ulertzera borrokatzen ari gara, zaintza zerbitzu publikoak eta unibertsalak izatea eta beraz privatizazioari, ez? Pizka bat bueno, barrerak edo hormak behingoz, ez? Jartzea aldarrikatzen ari gara eta aldarrikatzen ari gara bueno, hori, zaintza lanak modu justo batean edo justoago batean edo demokratikoago batean banatzearena eta horretarako ardura jendarte osoarena da. Eta nik uste dut hori, pixka bat aurreko ideiarekin lotzeko ere bai, azkenean zaintza lanen banaketa justo baten inguruan ari garenean hitz egiten, ari gara bestela emakumeek askoz eskubide gutxiago ditugula hitz egiten, ez? Eta askoz pobreagoak garela hitz egiten. Orduan, ikuste dut hori, osea hori dela atera hori guztia dela ateratzen ari dena mai gainera, ez? Eta bereziki, ez? Urrengo hilabetetan greba feminista orokorraren planteamenduarekin kaleetan egotea nahi dugun, ez? Eztabaida eta bueno, pues Iratzek egiten zuen galdera horreta nik uste dut bueno, pues gure gain hartu behar dugula, ez? Bueno, jendarte osoak daukan ardura hau, azkenean, bueno, sistemak berak eta gizonek etekina ateratzen jarraitzen duten testu inguru batean. Ez dakit, horrela egin duzu buruarekin, ez dakit zerbait gehitzeko ora labur apur bat denpora ze ya, justo gabitzarako, ez? Ez, bakarrik gehituko nuen orokorreta feminista den greba honetan geratzen zaigula pentsatzeko zelako greba eredu egin nahi dugun egun horretan, zelan egingo dugun greba orokor baina esoiko bat izateko, zaintza erdigunean egoteko, aldi berean ere saiestuz zaintza lanetan diharduten sektoreetan bakarrik zentratzea eta hoiek erdigunean jartzea agian besteak alboratuz, ez delako elkartasun greba bat ere ez, baizik eta zaintza sistema publiko baten aldeko greba bat, zelan implikatuz, eskaintza egin, ze aldarrikapen jarri erdigunean, nola orekatu guzti hori, orduan pentsatzeko asko geratzen zaigu, ze oso erronka handia izango da. Bai, eta nik uste dut zindik algintzatik ere bai, ez, Iratik hasieran kokatu duen, badaude proposamenak, badaude ere bai, ez, norabide honetan trantsiziozko neurriak, bueno, aspalditik ere borrokatzen ari direnak, da pizka bat, bueno, ba, pizka bat nola lortzen dugun ere bai, kaleak hartu, indarrak batu eta konpromiso kolektibo horiek materializatzen joatea. Vale, ba, mila esker, gogo eta guzti hauek gurekin partekatzagatik eta hauek biltzeagatik. Ez dakigu entzule hau entzuten duzuenean eta ikusten duzuenean zelako temperatura egingo duen, hemen ja bero handia egiten ari delako gaurkoan. Orduan, ba, bueno, horregaitik eta batez ere ba, denbora zapur bat luzatu garelako, ba, amaiera emango diogu gaurko saioari. Iruditzen zitzaigun, ba, garrantzitsua,
batalaian bilutuen gogo eta hoietan, ez? Eta prekarizazio eta pobretze prozesua hitz egiten genuenean, baita ere kokatzea, ba orain hitz egiten ari garen guzti hau eta nola zaintzaren elementua edo zaintza bera erdigunean kokatzeko borrokata estrategiak ere, ba pobretze eta prekarizazio prozesu horri, ba modu integralean erantzuteko, feminismoaren lidergotik edo mugimendu feministaren lidergotik, baina baita ere sindikatuok, eragile sozialek eta nola ez, jendarte osoak bakoitza dagokion posiziotik ikasten eta desikasten eta bakoitza beren lekutik, baina egin beharreko borroka ere badela eta nola baita ere, klase erantzun bat ere badela eta horregatik, aipatu dituzuen gauza guzti horiek gogoetatzeko helduleku bezala proposatuz, gaurkoarekin amaituko dugu, mila esker berri hori 97 irratiari, Betori, pantailaren edo bestaldean zaudeten teknikari lanetan zaudeten guzti horiei, badaudelako ere bai, eta baita ere noski zuei, Maia eta Iatiri, eta hurrengoan hitz ematen dugu berri hori bueltatuko galera, beraz, hurrengora arte.